Bueno, egunon harrera jardunetako bigarren egunera, atzoko eguna emankorra izan genuen. Goizin goiz Vanessa Bretxak Kataluniako esperientzia ekarri zigun, eta ondotik Belen Urangak harrera linguistikoaren erronkak eta oinarrek aurkeztu zizkigun. Horren ondotik Sos Arrazakeriatik Mikel Mazkiaran eta Rizguanali Euskal Herrira iritsi berrien ibilbide posibiliak aurkeztu zizkigun, eta bukatzeko atzoko eguna, ostegunarekin, erakundetatik egiten den harrera entzuna izan genuen, Hernaniko udaleko esperientzia eta Euskal Bideako esperientziarekin. Gaur bigarren eguna eta azkenekoarekin hasiko gara. Lehenbizko mahai inguru hau edo Euskarara helduaroan edo gaztaroan hurbildu direnen esperientziak edo legukotzak izan ditugu mahai inguruan. Badakigu, hizkuntza bat ikastea ez dela autu neutrala, eta hizkuntza gutxiagotu bat dena, are gutxiago. Orduan prozesu hori, hurbiltze prozesu hori modu desberdinetan egiten da, eta aniztasun horren, esperientzia aniztasun horren erakusle edo nahi izan dugu izatea mahai inguru hau. Horretarako lau hizlari ditugu gurekin. Alde batetik Eli Carrascosa, Iruñan jaioa eta txikitatik Bizkaian bizi da, gaur egun Bilbon. Kazetaritza lizentziaduna den arren irakaskuntzan ibili da batez ere. Bera 20 urteren bueltan euskaldundutakoa da, eta gaur egun Gabriel Aresti euskaltegiko irakaslea. Bigarrenik Fernan López, Asturiasen jaioa, baina Zornotzarra, bera. Gaur egun Euskotreneko langilea da, eta bera ere 20 urteren bueltan euskaldundu zen. Hirugarrenik Julia Shevnova, Leioan bizi da, bino Sobietar Batasunean jaio zen, eta bere erranetan EHUko ikastaro batean hasi zen euskara ikasten, eta gero hortik hainbat euskaltegitatik pasa da euskalduntze prozesu horretan edo. Eta gaur egun ikuspegi migrazioaren Euskal Behatokiko zuzendaria da, eta EHUko soziologia irakaslea. Eta azkenik Boubacar Diouf, Senegalen jaio zen, Dakarren hain zuzen ere, eta bera Galdakaon hasi zuen bere euskalduntze prozesua, eta hortik hainbat tokitatik pasa da baita ere. Eta gaur egun Enbolo elkarteko kidea da. Eta aurkezpen labur hau eginta hasiko dugu mahai ingurua. Mahai ingurua 4 bloketan banatu nahi izan dugu, eta lehenbizko blokekin hasteko bizipenen inguruko galdera izanen da. Galdera bat denentzat, eta elkar partekatzeko esperientziak. Jakin nahiko genuke zer gurtatzu zizuen euskara ikastera, eta nola gogoratzen duzuen hasierako urratxoiek, eta zein zuen jarrera edo nola gusten duzuen gaur egun zuen burua garai horretan. Eta Eli, zu nebaldin bazu. Egunon guztioi. Nire kasuan ama eta aita erdaldunak ditut, eta gainera ereduan sartu gintuzten nebarregok, orduan hori ez, prozesua, ikaste prozesua eta helduaroan edo kazetaritza kasu honetan erdaraz ikasita gero hasi nuen. Eta askotan pentsatu dut ez, zer dela eta nondik etorri zitzaidan euskaltzaletasuna edo euskara ikasteko gogo eta behar hori, ze horrela sentitu nuen nera bezarotik edo. Eta esango nuke, ikasi nuen eskolan, euskarak presentzia handia zeukan. Orduan nire garaian 6 lerro zeuden kurtsoko, eta 3 A ereduan eta 3 D ereduan. Nik A ereduan egin nuen, eta
Leioan dago ikastetxe hori, eta beraz erdaraz ibiltzen ginen denok. Baina karteletan, kanpainetan, jaiak, hor euskarak bazuen, presentzia handia, eta nik nolabait hor jaso nuen, hizkuntza, hor zegoela, hizkuntza indartsua eta bizia zela, eta hor ere, nik ikusten nuen, nik utxune bat neukala, nik neukala hizkuntza hori, eta nik uste dut hor hasi zela, garatzen neure barnean, zor moduko bat, zor sozial moduko bat, Euskal Herrian bizi naiz, eta falta zait Euskal Herriko hizkuntza, Eta gainera, gero neba nagusiek ikasi zuten, niretzat referenteak ziren, eta inork ez zidan ezera saldu, inork ez zidan, ez dakit, inolako azalpenik eman edo, baina, nik hori guztia jaso nuen, eta modu, ez dakit, naturalean edo, azkenean, hori, ja karrera amaituta, pentsatu nuen, gainera lanerako, badakit garrantzitsua izango dela, beraz, bada momentua, euskaltegian hasteko, eta, hori, oso motibatuta hasi nintzen, gogoan neukan, nire zor hori kitatzeko, eta nolabait sentitu nuen, osatu nuela gainera nire identidadea. Baina egia da, askotan pentsatzen dudala, zer dela eta gertatu den, oso modu humilean heldu zaizkidalako agian input positibo horiek, baina hor egon dira, gero jarraituko dugu agian hori komentatzen. Opi, egunon, nire kasua ez da berria, oso antzekoa da, nire familia zera Espainiatik etorri zen 50. hamarkadan eta guztia ziren zera ardaldunak Gernikako izeko bat izan ezik. Ni zorionez bereduan ikasi nun, txikitatik, baina naizta ulertu nitzako nire inguran eta jendea erdalduna zen, eta nitzako euskara zen beste batzuen hizkuntza, tipo ingelesa edo tipo hizkuntze arroz bat. Ulertzen duen, nik nire bezaroan edo euskaraz entzuten musika, nire giroa erdalduna zen, baina batzutan euskara be agertzen zen, Gernikako lehenguzu leguzine hoiekin. Familia guztiak eukizun zera da harremana gazteleraz izan zen, beraien artean eta beraien gurasoekin euskaraz egiten zuten, baina gurekin zudenean gazteleraz egiten zuten. Eta bezdakit, zelan sortu zen euskaraz edo nire burua euskalduntzeko pauso hori emotea, bai dakiana da, gorputxak eskatzen zidala. Eta era batera edo bestera kostata, hurbildu nintzen Zornotzako euskaltegire, eta 21 urtekin edo lanean nengola hasi nintzen euskara ikasten, nire burua euskalduntzeko. Nik ez nun nahi inolango titulorik edo atera izan, nahi nuena zen nire burua euskalduntzea. Alfabetatzea beste albo batera uzten nun, erratuta, eta gero prozesua berez joan zen, esan dudan moduen, lanera joaten nintzen, lanetik txandak egiten duen lan. Goiz arrastiz eta gabaz. Eta txanda horren arabera joaten nintzen edo goizean edo arratsaldean. Eta bezdakit nahi gabe aurrera joan nintzen, eta azkenean zera euskaltegiko irakasle batek behartute, esan ziaten, azken egon nintzen 6-7 bat urte, eta azken urtean ja esan ziaten, ze asmoan neukan urrengo ikastu urterako edo. Eta esan nien jarraitzeko, zaten, bale, jarraitzeko aukera bakarra zera da egateratzea. Horregatik behartu ninduten kotxa artean zera ega prestatzen hasteko, eta eskertuko diet beti. Ze horri esker, gero, nik ikasketa dekoaz FP. Dekoaz goi maila desberdinak,
eta beti izai egonaz industrian. Baina, zoritxarrez edo, egoera ekonomikoagatik edo, enpresan murrizketak egon ziren, enpresa murrizketak egon ziren, kaleratuak izan ginen, eta hasi nintzen berriz ikasten. Eta horri esker, gero nintzen irakaskuntzan, eta Euskotrenen sartu nintzen. Eta Euskaldun du barik edo egon izango banitz, ez nintzen lortuko gaur egun, ez nema lortuko gaur egun daukadan postue. Nitzako euskara jakitea izan da dena. Hone euskaraz eguneko 80 egiten dut, aldatu dut lenguzin horiekin nenukan harremana be, eta 3-4 urtekin esan hone. Hemetik aurrea den euskaraz. Ja, gure hizkuntza euskaraz da, eta auzoan be, eta lagunen artean eta aldatu dugu, eta eguneko 80-90 edo esan leike euskaraz moldatzen naizela edo bizitza egiten duela. Ez dakit. Parkatu baina urduri nago, Zure pausa. Nire txanda, ez da. Bueno, kaixo egunon, eskerrik asko penagatik. Bueno, nire kasuan, pizkat bilbidea ezberdina izan da, bai, ni jaio nintzenean ez nikien euskara existitzen zenik, bai. Orduan, bueno, gero karrera amaituta, etorri nintzen EHU-ra, master bat egitera, eta, bueno, gero topatu nintzen, beste hizkuntz batekin. Eta iruditu zitzaidan super komplexua, vamos, osea, hitzaldiak eta hitzak super luzeak, super komplexuak, osea, ez nintzen kapaz ez da irakurtzeko ere, ez da. Eta honekin batera, uste dut, esnatu zen jakin min bat edo hori nola erronka bezala, ez da, hurbiltzeko pizka. Ze momentu hartan ez egoen inolako beharrik lanerako edo ikasketarako edo, bueno, kaso honetan, bueno, ikasketekin nengoen. Eta gero, bueno, ikusi genuen, zegoela ikastaro bat, Erasmus ikaslentzako ikastaro bat, eta, bueno, galdetu nuen, ia posible zen, nire goregotia, eta baietz esan zidaten, ez da. Eta kasu honetan, nire kasuan baita, gakoa izan zen irakaslearen papera. Ze irakaslearen papera zen guztiza, azkenean ikusi nuen, ezela bakarrik hizkuntz bat, baizik eta bizimodu bat, ideologia bat, eta, bueno, azkenean irakaslearentzat zen militantzia, bai? Eta, bueno, gero Erasmuseko ikasleak, hor zeuden, gero bueltatu ziren Errumaniara edo Frantziara, baina geratu nintzen, eta esan nuen, eta ez egoen jarraipinik beste urratz bat egiteko, eta gero egin nuen beste bat, eta gero hor amaitu zen ikastarma. Zen super basikoa, nolabait A1-0 horrako zerbait, ezta? Eta, bueno, azkenean galdetu nuen, eta irakaslearekin hitz egin nuen, orain ere harremanetan gaude, eta niretzat izan zen super pertsona importantea bizitzan orokorrean, ezta? Eta gero, izena eman nuen euskaltegi batean. Kasu honetan Barakaldon bizi nintzen, momentu hartan, eta bueno, egin nuen urte batean bat eta abizeia hasita neukan, bale? Eta noski, segertatu zitzaidan, bueno, nolabait euskaltegin euskaraz, euskara praktikatzen genuela, baina gero kalean edo auzoan ez egoen ia posibilitaterik praktikatzeko edo hitz egiteko. Orduan, bueno, honekin batera ere lotza nolabait gainditzeko ere arazoa nuen, azkenean, ikusten dute atzeritarra edo etorkina zarela, eta inork ez zuen espero zuk euskaraz hitz egin. Azkenean, Arlo Unibertsitatean gehiago erabiltzen da, orduan, hor bazegoen aukera praktikatzeko, baina, ja gustatu zitzaidan eta jarraitu nuen euskaltegian, lehenik eta behin Barakaldoko euskaltegian, eta gero Leioara joan nintzela bizitzera, eta hor jarraitu nuen, eta ja, erronka bezala ikusten nuen amaitzeko, ez da? Hasiera batean ere ez nuen beharrik nolabait titulu ateratzeko, baina gero ere nire lanean ere ikusi nuen, hori, Azken Unibertsitatean lan egiteko, nolabait titulua beharrezkoa zela, eta horregaitik atera nuen titulua, baina lehenengo nolabait momentuan zen batez ere ideia komunikatzeko. Baina, gero itzingo dugu zailtasuni buruz, eta segertatzen den, gero
uste dut nire aldetik hori zen, batez ere jakin mina, azkenean nator oso testuinguru hizkuntz anitz batetik. Orduan ohituta nago hizkuntz ezberdinak entzutera, eta nik ere manijatzen nituen hizkuntz ezberdinak, orduan kasu honetan gustatzen zait alde batetik, baina gero ere jakin mina nuen oso konplexua nuelako. Egunon guztioi, eta eskerrik asko. Eskerrak emango dizkiet bi pertsonak oso garrantzitsuak niretzat, Julen eta Arkaitz. Eske asko lagundu ninduten nire euskarazko prozesua. Nik heldu nintzenean, Galdakaon aperibaen bizi nintzen, Galdakaoko auzo txiki bat, eta arratsaldero joaten nintzen nire lagunaren semea buelta bat erramatera Galdakaora. Eta nazi nintzen ikusten, bulegoan denda batzuk euskaraz idatzita. Eta, kalean ere entzun nuen jendeak, euskara hitz egiten, baina pixka bat raroa entzun nuen, eta pentsatu nuen turistak zirela. Ez nekien hizkuntza hori existitzen. Eta hasi nintzen pentsatzen hizkuntza hau ikasi behar dut eta jakin behar dut. Eta justo 2 hilabete barru joan nintzen epara DBH ateratzeko. Eta hasi nintzen euskara ikasgai izan zen 2 ordu astero oso gutxi. Eta gero 2 urte eta gero joan nintzen ere gau eskolatara 2 lekutera Miribilla eta Artxandape urte bete. Gero gustoa hartu nuen eta joan nintzen Basauriko udal euskaltegira ikastera. Baina han ere gauza bat gertatu zitzaenen, justo heldu nintzenean, zuzendaria eman dit, froga bat egin behar zuen. Eta eraman zuten gela batera eta hauzu zitzaen 2 ordu egon nintzen. Egiten, eta, igual ariketa batzuk asmatu nuen, eta asmatu nuen, eta justo haiek begiratu zuten, eta esan du, zuia bebirako. Eta ez be bat. Eta joan nintzen be baterako ikasten, nire maila ez zen hain ona, baina asko sufritu nuen, eta asko ikasi nuen ere. Irakasle ona neukan, eta berarekin asko eta azkar ikasi nuen. Beste aldetik ere, nik beti gogoa eukin nuen hizkuntza hori jakiteko eta hitz egiteko. Eta beti kale zaizelea izan nintzen, beti aldezaretik ibili nintzen. Eta kalean heltzen naizenean saltzen, beti euskara saiatzen naiz erabiltzen praktikatzeko. Eta, ez zen hain erreza hemen herri batzuk euskara praktikatzeko oso zaila da. Euskaldunak, euskara jakitenak ez dute erabiltzen. Eta hori, gure txat oso zaila da. Agian nik plus txiki bat daukat, Senegalen hizkuntza pilo bat dauzkagu. Nire etnia daukagu 3 hizkuntza desberdinak. Eta dauzkagu igual 6 edo 7 hizkuntza. Eta hizkuntza batzuk hitz egiten dut. Nire hori izan zen nire lehenengo pausua euskarazikin, eta gero beti eta saiatu nintzen joaten mintza praktika, talde txiki batekin, hau ere nire maila oso basua izan zen, eta jende azkar hitz egiten egon naiz, sufritu pixka bat, baina esan dit, hizkuntza hau lortuko dut eta hitz egingo dut. Nik pentsatu nuen persona bakotxa hiri batera joaten bada oso normala edo oso garrantzitsua da bere hizkuntza jakitea.
nire ustez beste modu respetu bat emateko da nik gustatuko litzaidake zuri bat edo zuek nire herrira joaten bazarete nire hizkuntza jakiteko eta hori kulturalki eta identitateki oso garrantzitsua da niretzat. Bueno, eta gaur egun nik beti saiatzen naiz egunero euskara erabiltzen. Gainera nire salgailuak beti jartzen dut euskal irratian. Orduan nik nire egunero lehenengo hitzak da euskeraz. Bueno, gero ja. Bala, ipatu duzu modu desberdinak edo gauza desberdinak bultzatu zizuetela euskarara, gogoa beharra jakin mina edo gorputzak ere bai. Baina igual, urratxe hori emateko edo harrera linguistikoan zentratuz pixkot, ipatu duzu gauza batzuk ez, irakasleen papera eta bino ze baliabide eskaini zizkizueten, zein izan zen harrera euskaratik, eta bide horretan zeintzuk izan dira erronka nagusiak edo topatu dituzuen erronka oztopo aukera. Nire kasuan Erromoko euskaltegian ikasi nuen, Getxon bertan bizi nintzen eta etxe ondoan neukan, modu naturalean Erromoko euskaltegira joan nintzen eta oso gustora ibili nintzen eta pilo bat ikasi nuen, baina azkenean lan egiteko komentatu dugu, nik ere tituluagatik enuen ikasi, baina modu, azkenean ega ateratzeko momentua heldu zen eta egin nahi nuen ikastaroa egiteko aukerarik ez egoen Erromon, lagun baten bidez ezagutu nuen Bilboko Gabriel Aresti euskaltegia eta orduan hori, ega prestatzen ibili nintzen, baina bertan ireki zitzaidan nolabait benetan euskara mundurako atea, nolabait, ez? Hor sentitu nuen benetan modu naturalean eta oso atseginean gainera ni ere banintzela euskal komunidadeko parte. Hori, irakasleekin, kafeantzokiko zerbitzariekin, kulturgileak ezagutzeko, parada izan nuen, euskal kultura ere, hasi zitzaidan nolabait, hor irekitzen unibertso oso bat, eta benetan hori niretzat mugarri izan zen, bizitzan. Gero gainera, hor urrengo mugarriei, aurrengo gakoa nire bizitzan izan da, irakasle lanetan ibiltzeko aukera eskaini zidatela, ega atera nuenean, eta hasieran esan nuen arren, beldurra eman zidalako, gero berriro pentsatu nuen, irakasla izan nahi dut, Jose Ederra partekatzea nik egin dudan prozesua, helduekin ibiltzea eta azkenan osartu nintzen eta gaur egun arte. Baina horrek eman dit aukera euskaraz lan egiteko, euskaraz bizitzeko, euskal kulturan formatzeko. 20 urte hauetan egin dut mega ikastaro bat, hori txikitan jaso enuena, eta orduan hori beste bizitza bat, zabaldu zait. Gero horrek dauzkan zaltasun guztiekin, insegurua naiz berez, orduan nire ama hizkuntza ez den baten, eta hizkuntza gutxitua, invisibilizatua, arrubiatua den baten bizitzea gainera, ondo dakigunez denok, horrek suposatzen duen guztiarekin, ere bizi behar da egunero, baina merezi dit. Nire kasua lehen esan duan moduen ni zorionez ez nintzen zerotik hasi izan. Behintzat
ulertzen duen. Nik ez nukan inolango gaitasunik edo nire buruak ez zidan usten euskaraz mintzatzen, nik uste euskaldun berri guztio gertau jakun gauza bategatik, eta da beldurra edo txarto egitearen beldur horregatik edo. Eta niri zabaldu zitzaidan guztiz ezagutzen ez nun, banekien existitzen zuela, baina guztiz ezagutzen ez nun beste mundu berri bat. Horrek bizitza guztiz aldatu dit. Gaur egun nire bizitza ezin dut ulertu euskara barik. Horrek, ondo esan dagoen moduen, horrek ditun zailtasunekin, zeni zera enpresa publiko baten egiten dut lan, baina enpresa publiko horrek ez ditu jarri beharko zituen baliabideak jartzen jendea euskalduntzeko, adibidez ondeko barne gatazka bat eskatzen dugulako, sindikatu batzuk eskatzen dugulako bebia, eta enpresak ez dago ikusten hori zera postu guztietarako, zorionez, azken 12 urtetik hona, enpresa euskaldundu da pilo, baina dena den, barne mailan edo egiten den zera lanean edo, gehiena da gaztelera. Nik kriston arazoak ditut, nik mantenimentoan egiten dut lan, eta kriston arazoak ditut euskaraz lan egin ahal izateko. Nire nagusiak guztiak direz erdaldunak, nik ditut nire lankide batzuk euskalduna direnak, eta beraiekin euskara utzian behintzatzen naz, erdaldunekin gazteleraz, baina horrek ondino arazoa sortzen ditu. Eta ni gaur egun ezin dut imaginau nire burua euskara barik. Nire inguru guztia, ni zorionez Eli ezagutzen duna espaldi, eta nire inguruan euskara utxean muitzen naz. Gero, logikamente, nire familia kanpotarra denez, gehienekin gaztelera zaiten dut, baina, bueno, zenbat eta hizkuntz gehiago manejau, hobeto norberaren txat. Baina ni oso eskertua nau, batez ere, euskaltegian izan ditudan zera irakaslei. Ez dakit zer esan. Eta aparte, Zornotza, igual Zornotzak ematen ditu beste herri batzuk edo beste inguru batzuk ematen ez ditun ez dakit aukera edo laguntzak. Zornotza herri euskalduna da, gero eta euskaldunagoa, eta horre be laguntzen dago norbera bere burua euskalduntzeko garaian. Bueno, harrera honekin hasteko, harrera superona izan zen, batez ere hasiera batean, ez da, gero ikusi nuen aldaketa, euskaltegien hasi nintzenean, ja beste logika bat hasi zen, jendea zegoen, hori administrazioetatik, titulu ateratzeko helburuarekin, orduan, ja sartzen zara beste logika batean, eta beste eremu batean, orduan, ja esen hain militantea, ez kutsagarria esan nahi dut, bai, zeren lehenengo esperientzia niretzat behintzat, eske kutsatu ninduen guztiz nire irakasleak euskararekin, eta ez bakarrik hizkuntzarekin, baizik eta orokorrekin, esan duzun bezala, horren atzean dago mundu bat, ez da, kosmobizio bat eta simbologia bat, orduan, hor ja ez egoen euskaltegian adibidez. Barakaldoko euskaltegian, irakasleak super onak ziren, baina gero, esan nahi dut, batez ere ikasleen aldetik zen, pizkat beste logika bat, eta gero kalean, geondenean, praktikatuko euskara, eske, hori perez ematen diren. Horban, zegoen super, nire kasuan, zailtasunak nituen batez ere praktikatzeko momentuarekin, nire lanean adibidez, nire ikaskideak ziren Kantabriakoak, Madrilgoak, orduan, Kataluniatik ere, zegoen pertsona batzuk,
Orduan, ez egoen nolabait kontekstu euskaldun bat, ezta? Eta gainera, horretaz aparte ere, zegoen jendea euskara nahiko txarto ikusten zuena, baina hori zertarako egiten duzu, eta hori momentu osoan, bai, ikusten dituzu horrelako komentarioak, baina, zerako inbertzio, baina zertarako balio dizu. Zer, azkenean, norkitz egiten du hezkuntza honetan, munduan ez da beharrezkoa, eta gero, azkenean despreziatzen dute nolabait zure esperientzia eta hizkuntza baita, ezta? Orduan, honekin ere topatu nintzen eta oso desatsegina izan zen. Baina orokorrean, harrera batez ere mundu euskaldun honetan partetik, bai, azkenean super harrera ona eta gainera ikusten dutenean, ez da, kanpotik etorritako pertsona bat, ze ondo egiten duzu gaztelaniaz, eta geratzen zuena, euskaltegi, ondo ikasten, eta jendea geratzen zen super, gaina orain dela 10 urte edo, zen oso ohikoa, bai, atzeritarrek euskaraz hitz egitea, ez da. Orduan jendeak ez zuen espero, orduan sorpresa bezala ikusten zuten eta super jarrera onarekin egia esan, ez da. Baina batez ere izan zen, hori, gero, adibez orain, lanean ere saldasunak ditut, eta badago jende pilo euskararekin eta egarekin, eta lanean euskaraz egiten dutenak, baina gero, bizitza normalean ez dutenak, azkenean erosoa delako gaztelaniaz hitz egiteko, ez da. Baina, kafea hartzera goaz, eta, pasatuko gaztelaniaz, bestela. Orduan, hori da peragarria, zure testu ingurua ez badago kutsatuta euskararekin, eta ez badute ikusten, edo behar bezala ikusten badute euskararena, azkenean zai egiten zaizu baita jarraitzea, ezta? Baina, bueno. Nik ere esango nuke harrera oso positiboa eta oso ona, baina daukat ere bere ondorioak pixka bat kaltegariak. Nik euskara ikasi nahi dudalako eta hemen bizi naizelako, realitate bat da, dauzkago hemen bi realitateak euskara eta gaztelania. Eta guk kanpotarrak, Afrikakoak, hemen etortzen garenean dauzkagu lehentasun asko. Eta baina nik nire burua beste helburu daukat eta esan dit, hemen jarriko naiz eta helburu hori lortuko dut. Esan duzunez, guk dauzkagu arrazo handiak euskararekin. Batzuetan talde batekin denok euskaldunak dira, bat erdalduna bada, aldatuko gara gure burua, eta hori, ez da hain ona hori, baina beste modu respetu bat da, baina ere jarri behar dugu hizkuntza hori aurrera. Eta gainera nik beti euskaldunak, beti euskara erabiltzen, euskaldunekin beti euskara erabiltzen dut. Inoiz ez dut egiten beste hizkuntza bat, beti euskararekin. Eta horregatik praktikatuko dut, bestala nik eranjon bizi naiz, eta eranjon kaletik ez da euskara erabiltzen. Giro industrial bat da, eta, ez dakit igual euneko 45 dira kanpotarrak, eta, agian txiki umeekin entzuten dut euskara hitz egiten, baina helduak eta nagusiak inoiz ez. Ni nire euskarazko leku praktikatzeko da Aldezarean. Aldezarean barakigu asteburuetan etortzen dira euskaldun asko, eta aprobetxatzen dut beti joatera, kale zaizailea naiz, eta saltzeko ere, beste puntu bat ematen dit euskara erabiltzen. Normala da, nik, ezke, hemengo bertako jendeak ere ilusio handia ematen dute, kanpotar bat edo beltz bat euskara hitz egiteko. Eta gainera nik hori asko baloratzen du hori.
bueno, ez da bakarrik lanagatik edo nik ikasi nahi nuelako eta lagundu zidan ere erdi mailako ni sukaldaria naiz. Egin nuen erdi mailako sukaldaritza eta beherudua izan zen gaztelania eta euskara. Bueno, justo nire lehenengo urtean hasi zen guk izan gara lehenengo promozioa Galdakaon. Bueno, kostatu zitzaidan teknika kulinaria izan zen euskaraz eta pastelgintza eta eskaintza gastronomika eta oso zaila izan zen, baina azkenean lortu nuen. Hitz teknikoak dira luzeak ere oso zaila pronunziatzea, baina azkenean gogoak eta jarrera ona ja azkenean lortu dugu. Bale, eta bide berdinetik pixkot autoaren ingurun ulertzen duzue autu bat bezala euskara ikastea eta zer eman dizue euskarak, ja ipatu duzue pixkot, baina emozionalki eta beste alderritatik. Eta guztionek nola eragindu zuen inguruan, lehenago zenuten ingurutan eta gaur egon baduzuen inguruan. Eta bine galdina duzu aldatu. Nik itxingo da. Bueno, lehen esan duan moduan, niretzat autu personala izateaz aparte da autu politiko bat. Euskal Herrian bizi gara eta euskara barik ez dago Euskal Herririk. Eta gaur egun dago kriston oldarraldi euskararen kontra, ikusten dugu gero eta arazo gehiago egoten direz euskara eskakizunak arlo publikoan lan egiten dutenentzat. Eta autopolitiko hori barik nik ez neban eman autua edo pausua euskara ikasteko. Gero arlo pertsonalean nik bezdakite naizen modukoa izateko edo nire burua ja euskaldun du nuen, euskaldun baino harina nire ingura euskalduna zen, parranda, harreman pertsonalak eta nik ez dakite zelan esan, lehen esan dudan moduen, euskara barik ez dut ikusten nire burue. Baina autu politikoa oso garrantzitsu izan zen nitzako nire bizitza. Eta gero auzoan adibidez nire auzoa da auzo langilea. 80% Espainiar jatorrikoak ginen. Euskalduna ziren auzo horretan arraroak. Eta baitu hori euskalduna da. Eta hori be aldatu dut. Nik aldatu dut, bai jatorri erdalduna zituztenekin eta baita ere euskaldunekin. Eta niri gertu bila eta esatea zuri esan zizuten moduan Kevin Aulas Castellano, niri esatea egon nintzen herri txiki baten bikote batekin bizitzen, herri hori guztu euskalduna da, eta gero, ara joan nintzen lehenengo egunetik, nik euskara hutsean egiten nun. Egunerokotasuan euskara hutsean. Eta behin anedota da, lagun bateri utzi nion, ni atletizalean az, dekot karneta eta utzi nion lagun bateri karneta. Eta, garo, nire izena bizenak dedatatzen daute. Eta utzi nuenean karneta eta gatu zen harritu, eta me cabe en Dios, López, me cabe en Dios. Nik uste nuen izango zen Agirre Gómez Korta, no sé qué, me cabe en Dios. Eta azkenean da hori, anedota pilo dauz. Eta batez ere euskarak kriston mundua zabaldu dirala. Ezke da nire familian batzuk ez dakite zer den euskara, ez dakite zer den euskal mundue, euskal kultura, ez dakite ez ebez. Bizi direz beraien munduan, Zoritxarrez, Burgosen edo Andaluzian biziko balira moduen. Hemen dauz, hemen jaio direlako,
baina bizi direz beste mundu paralelo baten. Beraientzat euskaraz da existitzen. Eta hori nitzako oso, ez dakit, zelan da, oso penagarria edo ez dakit zelan esan. Bueno, guztiz ados Fernandorekin. Eta, bai, hori, komentatu dugu, ez? Auto identitarioa edo, ez? Identitatea osatzeko